Maiatzaren 10ean, asteartean, 11 bat Tolosako Triangulo plazan egon zen hauteskunde kanpainako ekitaldia egiteko. Cristina Baron, Tolosako alkategaia, 11 bateko gainontzeko hautagaiekin izan zen bertan. Peio González, diputatu nagusia, Gipuzkoako diputazioko zerrendaburu den Maite Etxaniz, Martin Beramendi, Joxan Rekondo eta Berrikuntzarako diputatu den Jose Ramon Guridik lagunduta. Javier Telleri eta Jose Gurrutxaga bertan zirela, kulturretxean egin zuen 11 batek krisi ekonomikoari aurre egiteko Tolosa aldearen erronkei buruzko hitzaldia. Cristina Baron, alkategaiak, tokiko ekonomia suspertzen jarraitu behar dela azpimarratu zuen. Bizilagunak direla beraien ardura nagusia eta momentu zail hauetan udaletik lanpostuen mantentzea eta enplegu berriaren sorrera bultzatu behar dela. Honetaz gain azpimarratu zuen, teknologia berrien eta ingurumenaren arloan lan egiten duten enpresak erakartzea helburu izan behar dela Tolosarentzat eta Bailararentzat. Peio González, 11 baten diputatu nagusigaiak Tolosa aldeako bizilagunen bizi kalitatea bermatzeko Cristina Baronek egindako proposamena beharrezkoa dela azpimarratu zuen. Horretarako Gonzálezek berrikuntza enpresetara eramatea ezinbestekoa dela nabarmendu zuen. Berrikuntza puntako produktuekin eta berrikuntza baita ere enpresen antolamendu ereduan. Langileen parte hartzea erakundetatik sustatuz, benetan enpresaren parte izan daitezen. Gonzálezen esanetan, horrek egin ditu enpresak benetan lehiakorrak eta eraberean, gure lurraldean errotuta egotea bermatuko du, ekonomia ireki eta iraunkor baten alde. Era berean, Peio Gonzálezek 11 baten konpromisoa Gipuzkoan eta bera osatzen duten udalerrietan kudeaketa arduratsuaren aldekoa dela esan zuen. Eta 11 bateko emakume eta gizonen izaera, konpromisoa eta kudeaketarako gaitasuna azpimarratu zituen.